Aste hontako 6 horreko erreportajean urtero errepikatzen den gai bat hartu dugu, selektibitatea. Eta selektibitatearen inguruko, horren inguruna hitzean 3 ikuspuntu hartu ditugu. Batetikan Tolosako unibertsitate irakasle bat, zuzentzaile lanetan aritzen da selektibitatean, bestetik batxilergoko orientatzaile bat, eta azkenik selektibitatea egingo duten 3 neskamutilekin aritu gara. Beraz, hautaprobaren inguruko berrikuntzak, lomceren aldaketak, gazteen etorkizunerako aurreikuspenak, hori dena bilduko dugu erreportajen. Aste hontako aldizkarian erreportaje bat osatu dugu Anitz dantza taldearen inguruan. Anoetako dantza talde honek ostiral honetan eskainiko du festen barruko ekitaldia. Garai batean bertso antzerkiak eta egite zituzten anoetan festen aurreneko egunean. Baina, oraingo honetan, azkeneko 5-6 urtetan Anitz dantza taldea aritzen da ikuskizun hori osatzen, eta justu ostiralean Ura dantzan izeneko emanaldi eskainiko dute, 61 lagun edo arituko dira taula gainean, eta beste hainbat herritar pixka bat hori guztia antolatzen. Eta guk erreportaje horretarako Anitz dantza taldeko irakasleek hitz egin dugu, dantzariekin, guraso elkartean ibiltzen direnekin, emanaldian parte hartuko duten musikariekin, eta gutxi gora bera emanaldi horretan eskainiko dutena kontatu digute, baina horrekin batera baita ere, Anitz dantza taldea nola osatzen duten, zertan aritzen diren, eta pixka bat ze ibilbide egin duten orain arte.